arazo bat duzuela nirekin. Ea zer dudan egin, ama bost milarekin. Ekal hortzean naizte mango nizuen nit. Talentu gabe ezin zenuten ez ere egin. Gor produktore bat duzuelenago nire azena. Albesti zerratu ta jendea saltzen duena. Arro esan zuen utzi zuela euskal ezena. Zuen buztanak jaten lortu du nahi zuena. Eta hemen duzue, hau baitela berpizkuzea.